kezka handiarekin ikusten ari gea azken asteotan Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxe barruan zein karriketan ematen ari diren gertakari lazgarri andana. Euskal preso politikoak bizi baldintza gogorrenetan bizitzera behartuak daude. Milaka kilometrotara sakabanatuak, gaixotasun larri eta sendaezinekin edo bizi osorako zigorraren zama gainean daukatela. Horrekin batera, kolpeak, mehatxuak, xantaiak, humilazioak, isolamendua, bakartzea edo erabat arbitrarioak diren leku aldatzeak eguneroko ogi gogorra dira gure senide eta lagun presoentzat. Hil egiten duen espetxe politika ankerra da. Bidean, 21 preso politikoren bizia aurretik eraman duena, baita beste 16 senide eta lagunena ere. Hau da, Euskal Herriko jendartearen sektore anitz eta handi bat heriotzaren korridorera bidaltzen duen espetxe politika madarikatua. Neurri hauen helburua zea da, presoak pertsona eta subjektu politiko gisa suntsitzea. Aurreko astean, Zorigaiztoko albiste baten berri izan genuen. Adur Fernandez preso politiko donostiarren atak, amak eta neska lagunak autoistripua pairatu zuten Burgosen. Aranjuezeko espetxera bidean zihoan kotxea erabat txikituta geratu zen. Amak puntuak jaso zituen bidean. Neska lagunari lepokoa jarri behar izan zioten eta atak egun batzuk ingresatuta eraman zituen, izan ere birikietan jasotako kolpearen ondoren odola isuri zuen ahotik. Asteburu honetan bertan, Euskal preso politikoen senide eta lagunek beste eraso bat pairatu behar izan dugu. Granada eta Malagako espetxetara zihoazen 3 furgoneten inguruan kaputxadun batzuk ibili baitziren. Tamalez, urte honetan behin baino gehiagotan salatu dugunez, kontrol bortitzak edo irainak gure bidaien barneko errealitate triste bat bilakatu dira. Euskal preso politikoen eskubideen aldeko aldarrikapena kaletik ezabatu nahi dute. Atxilotuak, zaurituak, kargak, kolpeak, isunak, mehatxuak, irainak, preso politiko hoien kontrako erasoak eta kasurik larrienean Remi Aiestaranen heriotza. Ertzaintzak erabili duen bortizkeriak helburu politiko argia zuen, elkartasuna kolpatu, espetxe politikaren salaketa kaletatik kentzeko. Baina jai dute. Nahikoa da esateko garaia da. Nahikoa da. Euskal preso politikoen eskubideen aldarrikapenak kalean jarraituko du. Are gehiago, gure senide eta lagun presoen egoera gero eta okerragoa denean. Arrazoiz beterik gaude beraz, beste behin ere, indarrean dagoen espetxe politika kriminala eta bere ondorioak salatzeko. Hori dela eta, Euskal jendarteari, eragile politiko, sozial eta sindikal ezberdinei, dei argia egiten diogu. Urrengo larunbatean, hilak 12, Donostian burutuko den manifestazio nazional isilean parte hartzea. Zita, arratsaldeko 5:00 Antiguako tunelean hasita. Euskal presoak Euskal Herrira dagozkien eskubideen jabe.